zegoen eskutaturik bere itzalean kondenaturik berriro hortzaude bere begirataren itxuan zuloan bapatean barruko toki isilenean desagerturik nora ezean bihurtu zara bere oiu ikaragarria itogarrian du asezina bera ta gendiezina zeu berdinean piztiak baitua askatu nahian zeu bere harrapakina zure begira ikusten duzula baimenik gabe nola sartu den kontran borrokan bata bestearen ondoan dirauzuela oiu ikaragarria itogarrian du asezina bera ta gendiezina zeu berdinean piztiak baitua askatu nahian zeu bere harrapakina. Jep, Iepa. gabon. Hain itxen hemen zea danak jartzen Instagram tauta besti, da ente unokeneako ostia 10 segundu gehatzetxoan bukain de kantu eta nahiko abruptu izen de pixkete kanbizu, baina hau aste bakoitzin, saxo bakoitzin asuntu diferente jutek. Zerate, zemuz? Ondo, ez haute ikusten, Basea, dain hau lanina. Bueno, ya que tipo guapoaz augaten aurri beti ikusi nahiat. Isiloi. Bueno, a ver, gaur, pixkat hau esan ego, Euskara batua ez tegazko atxuko hemen. Azkenin, nestor asko txarraek, azpatxi izautze atxuk, eta pixket konfiantzizio, ez jaula... Bai. Ni berez, azpeteara nauk, Bai, gurasuek, kanpokuek, estromeñuek, así que nire euskerire pixke berezilek. bueno, Hori, askotan igerriko guan, pixket euskeaz beti gehiago kostatzen zigitzeitie. Txikitatik gitzeitea da ondo, baino beti espreso hau behintzet beti erderaz hobeto iteiat. ja. Bueno, txio, problema egi, hauzein momentuten erdera sartetxe baldi maike, egitzio gela ino problema egi. En plan, hau, gitarra euskeraz de, da gitarrizketa etxio, baina etzio gino problema egi. Bueno, aziri beti bizete pixke zaile, en plan, azkenin de, lehenengo azirako ze hauek, nervioso hau, o sin más? Beti. Beti. Zolagotan, bai. Bai, Ez da lanine beti jendin aurrin itzen berrauki, beti pixke nervioz gartzen hau. Bai, pixke beruz hartzezi barrutik. Bai. Etzerritan azten hau, da... lasai hartu izak, ze hau azkenin de, hau iuela inalko genian nun batean zerbeza bat hartzen, baina, bueno, hemen digengo jau, kasu hontan. Izte katu, timo hitzen eskela, hostia. Lasai, nik abisa biat, igual unmiga, ziko ditu hemen sartzen, así que, igande ordu hontan, es la hora de los zombies, ja. Bale, ja pixket ze hasia jugela. Eskako jaten helengo hauzide ja ipaudek pixket aspetxearra izela eta hori, baina nahi dira jakin pixket ire burua orkesti, ez? Hori, zeina izen, eta pixket bat musikikin euki generla izue eta espezifikamente gitarrikin euki generla izue. Bueno, Nestor Aguado, azpeitiara baina eskuitin bizian atzenengo 10 urtetan ja. Ta hoxe, musikikin oso musika salin hauk txikitatik, osea, berez, bueno, hasieran beti atzenin
gaur egun pasatzen lan bezala, inguruko jendien musiki haitzek. Ja. Askotan musika elektroniki haitzenean, elgoi barra jute itxoan festata, egunero, zapaturo, da orduan, bueno, pizke musika elektronika hori haitzenean. Baina gero, bueno, nire arreban ezagun batek erakutsi zitean Marilyn Manson, Slipknot da olakuek, da zan nian hostia hau den erie. Ja. ¿Qué hostias he estado haciendo hasta ahora? Da orduan, ja aldain itxoan. Hmm. Ta gero, baju bat erosenean, 14 urtekin o 12 urtekin etxeat gazten ditxoan, ze nire orduko kuñau eman zitean txirula, lehenoko txirula txiki harta, kiston den da txikilezoan. Da eragon ditxoan, da baju bat erosenean. Tipiko bajo academic, con pack starter. Pack de la muerte, Baina, bueno, gozaitenean, da horaz nitxuan azpitiko batzukin zalata pixketiten, da hori, da gero, bueno, beste bide batzuk hartu genitxean, da ja etxin aspertu iten nitxuan. Osea, bajuen neu barrik, esatenean, esto es aburrido de cojones. Ja. Da lagun bati lagundu nitxuan ermura, horre musikalara baziok, den da nahiko familiarra eta, bueno, oso jende natula eta beti konsejo honak, da proba bestie, da lagun bati lagundu nitxuan gitarri erostea, eta han ikusi nian BC Rich bat, en plan de oferta, da zan nian, golpetxo bat zaukelago, zan nian, hostia, politxe gitarra hau da. Etxamanean, da orduan txasin nitxuan. Hor ja, bajotik gitarra pasabitzean, ez? Ja... Horiek. Raza superior de músicos. Horiek. Dano egite jaun bezala, tipo batik katian nitxuan baju diru esenta eta garai hartako. Tipiko, kiston baju, ikusikoek, latzadek, no tean ni puta idea, neu bezala. Da hori, kambio nian. Bueno. Etorri mundillo eta bat esanez, bere ustez ire inflation puntu izen hola txopeta konpartitzen eukioan txean ize hostia esan egin, etxea zein degen, etxea ezautz esaten, mundillo esaten... Bai, zein dan. Mundillo, bai. Vale. Esan dik, bere ustez ire inflation puntu izen hola txopeta konpartitzen azitzean, nola oso esatik. Bueno, eske mundillo egin gaztetatik konzidu genian festiforo, hor festival ehar bat zoan Madriden. Da un foro bat egotegoan interneten, cuando no había ni gaur egungo redes sociala enbeste hauek. Da hasi nitxuan nire idazten da hori, eta festival batzutan ikusi gitxuan, nolauan, Kobetasonik gen da hor topa genitxuan, da, bueno, alguna historia esa. Ni baino memoria obvio zaukek, baina bai. Abixazitean atzo de que me iba a trolear por el chat, así que... Barri esan oso bat, que dona dinero. Hori, dona dinero. Etxio necesidade, baina, bueno... Unai bai, mundillo, dona, dinero. Zatik, aruekin txopeta januala. Jaintzek. Hainbeste hau zinditxa bizitzen. Ja. Bueno, ja, pixket, itzein deola ireatik eta pixket musika mundu nola sartu itzean daia, sartu guatuk gaur egunekin nahi aizen onta ez. Eta honekin lotutetxe, usteat, saxo batzu ikusi txuela zantzian natik, eta azkenin, 3 atal printzipal zauzke hau ez. Kompozizizue, teknikie, eta ja, amaiera gutxi gotxea pixket guztu pertsonalak. Orduan ja directamente kompozizioen sartu batzuk, gaur egun hori, eraldatzen nahi zeate, ondala urte txoa da zite, holako bat, más o menos? Ez oso gehiago, hor konfinamentuen, hor bakik etxea, jende gutxi etortzi zoan, da hori ana. Orduan nire zirkulo pixke itxinean, da nire laneko laun bat, oian, gaur egun taldeko bajistie, nire etxea etortzen hasiuan, da beti tenean YouTubeko bideoa ikusi, eta zerbezi edan. Olako baten, behare hartzeuan gitarrikin, da pixke zata pixka etatzen genian, oza, bezinue, jan azkean pototaino. Da hor hasiuan, hori, oian izan ditxuan, baju bat erosizak, da askoetiko lokaletan sartu gaituk, ze udaletxeak lokal natulek eskantzitxik, eta oso guztua ibiltzaituan. Da zain jame, azingo haituk. Da hor hasi gitxuan melodi batzuk atatzen, nik sosatatzen nian, beak beste sose, eta hor jungitxuan bateri bat topa genian arte.
Erki. Eta oin izan dela asiste zinetela batek gauza bat bestie. Asuntu nola funtzionatzeik kantu bat komposatzeako orduan, zuen taldin. En plan, bat dirigitzeik, danok zeuen pusketak aportatzen dituzteak edo danea batea juntatze uste, nola prozesu pixket? Ba, ni pixket, hori, situazioan jartzeko, ni egile esan gitarra ritmiku nauk. Vale? Rarude hori, gitarra ritmiko bat, da uniko gitarra da eraldatzen, baina, bueno, hola xedek. Mm. Ez nau virtuoso bat, ez ditxeat birgerille egiten gitarrakin, baina, bueno, melodilek eta burura, oza, totze ziztek dela hostia. Oza, beti azten nago tarareatzen, o dutxan, o kotxien, o umiekin nagola, oza, beti kantu etortze ziztek. Orduan hor azten itxuan, ba, jotzen, atzen nire habilidadiek altzuna, ba, bintzet horiek. Orduan beti, ba, askotan mobilen grabatzen itxian neu kantatzen, gero gitarrikin grabatzen itxian, da eraldatzenen hasi gitxuanin, ba, holaxe hasi guan. Zanin hauzkean riff batzuk ja ateata, da enzaioko lokalean eman genian, beak zehose aportatzen zian, eta, bueno, hola pare bat kantu ingen itxian, pare bat kantun estruktur ingenian, da gero behareredek bajista bat, pixkat gitarrero espiritu egin. Osa, askotan baju egotzen, gitarri egotzen bezala iteik, eta nota asko sartitxik, eta astu itek de llevar de acompañar el ritmo de la canción, da iteik gile kantu behadek. Orduan ba beharege ideia desente eman zitxean. Así que, bai, gu demokrazia gaituk taldean. Ez dik hori aurreatu, tío, hori kabroi, hori gero zitorre, hostia, ez hori haciendo autospoiler, Yo soy muy de spoilers, me gustan. Eta esan degenatik, imaginatzea beti aspekto musikala lehenengo zikela letri baino, ez azkenin letri azkena sartzeuste. Bai, gure kantante Iñaki beti esateik, eunen baten egarriko bat letrie da zuen berko ustez, ose, askotan, hori, oian dani ez gaitu txauke hau, hori, base hori, musika base hori, orduan, askotan, ite jaun fallu edek, gu intentatzeu bidok, nota gehiagi sartzie, osea, gehiagi okupatze jau. Da askotan, arazuedek, ba, kantanti etxaula lekuik usten kantatzeko. Yeah. Beti esatea, venga, kantut simplen bat oso zeingo jau, le pego unos golpes a la guitarra, Iñaki mete notas ahí con la voz, baina egile esan da, atzenin ez diau iten, da Iñaki zatik ezke zaile edek hemen ja letri sartzia. Ja. Yeah. Da hori kantu batzutan ikusitek, oindik graba ez ditxaunak, baina hori guztek, ba, Iñakirik ostantzi joan gero letri esartzia. Azkenin igual ja indeusten instrumentalakin rollo oso enkajaute bezala gelditzekela kantue. Hori, azira nola gitxuan bajo, gitarra, bateria, orduan kantante ipe, ba, kantue natul xamare entzutego, ba, atzen iten genian, ba, asko osau. Ja. Osa, ni solos, ni nada raro, baina bintzet, golpe asko, nota asko, da horre egiteik, ba hori, kantantintzat lekuik ez lagatzie. Así que oinarte inditxaun kantu danak, behatzi zauzkau, behatzi kantu horietan, lehenengo melodia, gero hori, melodia kantau, osa guite hau gitarran riff horiek kantau edo, gero ja riff horiekin, da gero ja letrie, pues lo último de lo último. Da beharek aldaketa eskatze aldin baitxik, ba orduntxe soze aldau. Ja, letri orduan azkena, ez da usteztan ere estareien riff bat euki da letra batekin, melodixe letra horrekin kantau. Ez jatek directamente melodixe larararara, eta gero ja letria, ez? Horiek, asko jota hori, Iñakik behen gezurretako ingles hortan tarareatzen aztek, hortan oso honadek, eta hor irtetzek melodile, eta gero ja behar letrak etxiniteitxik. Exagera hauek, guk beste kantante batekin hasi gitxuan, haupa oier, ikusten egin baldin baiz, oierrekin pixket aurre zoze ingenian, baino gauziedek, estudioek eta beste aktibitate batzuatik zintzian denborai dedikau taldea. Orduan ni hasi nitxuan Instagrametik bilatzen, en plan, el que busca novia. Osea, ostia, Iñaki, agortzen honekin, idatzin gozoa, dola, ligatzen bezala. Da, tipu esan txean, ostras, ni ja beste grupoa zauzkeat, grupo de jente ukitxeat, oinu miekin etzaukea denborai, eta zer.
Eta zantzita, ni zaila da zantzita, ni behintzet etorria laguntzea, eta, bueno, komposatzen laguntzea, eta topatzea honen kantantea, ba, bueno, ba, behar ezin. Engaina haino bala pixket, ez, azkenin. Bai, da pasan itxoan biru bideo, genauzkana grabaute lokalien da nahiko ondo aitzeuana, da, esan itxoan ni, gu azte artero ensaiatzea, una aldin ba etorri eunen baten, sin compromiso, ba, etorri. Da, zantzitan, bueno, ja zetremin ikusiko hau uztaileuan. Bai. Da, astarte bertan zantzian, kotxia parkaiat, ontsen hauk. Da, tipue tope moteo hauan. Bai, gustaintziko ala azkenin, ez, etxen nahi zinetena. Da, egun hartan, aigitxuan negukokin, gure beste grabota zaukean kantutako bat. Bai. Da, neuko nahiko atzenien melodi politxe irtendik. Da, tipue intzian behin haitu, kantu osue gu jota, oza, irurok, eta bigarrengo kantuen ja improvisaintzian, da gaur egungo kantue hile hoxe dek. Bai, ostia. Osa, bai, hortan kiston, osa, ne ustez, kiston fitxak izenuan, da gaur egun beti esatea brometan. Osa, grupotik el único no se puede ir del grupo es Iñaki. Beste anok aldatzi zare, baina Iñaki behintzet mantentzi. Ja, bai, egizek, emuku gomatek kaban egin gaudu bezala, eta zaila kantanti galdetxe uni, o kantante... Ezkenin kantante batek ematezio karakterra taldi, ez kantanti bakarri, baina identidade asko kantanti ematezio, eta, klaro, zailek identidade hori gabe gu baina horra egatxuk izan teken bezala jendikin ligatzen Instagrametik idazten. Hola egatxuk, abar bateat ero ditzaldeken. Eta aurra zeiko, urduan ja pixket itzein dia osea honeatik, esan dekenatik eta ez hau txatxukela imaginatzea aterantzun ezin izango, baina nik alderi bota mehatik, igual. Ba, hau uste teori musikala o komposizioi buruzko nozixoek, edo danaek belarrez eta bihotzak ematez uzten lekure. Ala xedek, oza, guk zero. Oza, bentset, oian dani. Oiane bazoke bazie trikititxa egin da hori, baina, beste hauz baek, baina teorikue como tal, zero. Orduan, baterilek Álvaro eta Iñakik bazaukea be. Vale. Da askotan guk ensaiotan, igual zoz emate genian oianetan hilako zinaute, da esateziaen, guk kisto nahi indiau, Are eman da, no hay armonía, no hay tal, aquí acabas media nota antes, da oianetan ez da ditugola behira, da, zoste ditu. Da gu ez hau pito igulertzen. Da askotan Álvaro da esatezu hau, a ver, tarareame lo que dices, y yo lo copio con la guitarra, da hola tita itei hau, da... Hola guta ditu. Osa, teorile behai jartzea be, da guk zuel alma. Horiek, bai, azkenin haurek askotan komentau izin den gauzeo, en plan de jakiti ondo zio, baina etzio jakin berrik, esan nahiat, mitiko, esate, Jimi Hendrix etxakian teorik, etzian jakingo, baina jendaizian bezala jotze zian, igual zakian, baina bere era, baina hori beste zehabaek. Nik usiat oso importantiala, osa, gustago zitean teorile jakitie, baina, bueno, etzaukeat demora egileen saiatzeko, imaginago. Gaino. Ez que denborina problema baek, orokorrin, danantzago. Jende gazti hau ikusten nahi baldin ba, ni esatezuaet, klaseta jutego. Hori, jun. Da, tibaltegin albaldin ba uste, tibaltegin. Gazteize bagarri hori. Baina tortzina uste, leku egitzaia bagoten, ze aurtera hau klasimaten, zoru ezela, baina, bueno. Orduan, galderi berriz bota, eske bota errazagoa, erantzun di, baina eske hau galdera klabi, en plan, eraldatzen zertek, demokrazixela dikta hori, izan directamente izan demokrazixela. Bai, o diktadura parlamentaria, oza, hemen oian da nik ematea hogeiena inda. Vale. Zuek zeate komposizio aldetik, osea, nukleoa. Nik gehiena nik eman diatela, ze atzenen gitarri egiteik pixkete pixu gehiena eman, baina beste kantu batzu zareke, ostia, bajuek pixu handia aukela, da ni adaptan hau gorta. Bai, da hasieran pixke buru horra gitzuan baita, den plan guk ezate genean iba misa, baina oin esan diaten egin, hori teori toke horiekin, zenien hemos tenido que ceder un poco, orduan democracia total. Iñaki dek el único que se ematen ez da inda, baina, bueno, ja hasi de baita pautak ipintzen. Bueno. Ondo. Ba, hor, askotan izetek, eta hau askotan komentau dion gauzea, bat, elkarrezketa hauetan, azkenin nik zehoz ez hortzekenin ire semi, ire alaba, eta
Eta, ostia, batzuten kosta hauetek, gauzi oso argi haukegenin kosta hauetek beste baten iritzixi onartzi, ez? Beste baten iritzixi, en plan, entre comillas, negatibo baldimak, en plan, ostia, ezik hau aldau, ez? Ezik hau... Eta askotan hau behako izen lehikeikela, ez? Azkenin nik uste talde bat talde bat interesanti etxeiken gauze bat neustezek, azkenin bakoitzek bere zea dauzkela ez, bere influentzia dauzkeula, da taldiei influentzia eskaintzizko orduan, lau influentzia ezberdin juntatzetu genin, hor sortzekenak, zauze bere txixe ezauke, ez? Horiek. Askotan kostaitek, baina, bueno, horire ikastean zozedek. Osa, ni hasieran, bueno, baita ze formatan esatitxaben gauzek. Claro, bai. Galdin ba ez da, puta mierda. Claro. Ba ez, baina, bueno, esate galdin bai be, edukadamente, o bueno, pixket esplikaute, ba ez, hemen, hori esan diatena, hemen pixket lehenuo bukatzek, da, como que has dejado la frase sin acabar, da, faltan notas, da hori, ba, bueno, ondo esan da eta ondo ulertute, ikasteko gauz baek, oza, Bai. Bai, azkenin, izan degena ez, askotan formak ditu. Era hon baten ez eta aldi mahi da, azkenin... Atzenin relazioa bezala, talde bat, atzenin pertsona diferenti gaitu, eta egune diferenti zen de danontzat, eta... Claro. Hay que dar y hay que ceder, baita, oza, danadek. Bai, eskala, talde bat aurrera txiko besteik. Atal honta bazkeneo galderingo, ja. Sonidukin oso zibaritak zeate, eo sin más. En plan, zibaritak en el sentido de bajuk espazio hau euki spektrum eta gitarrik ezintzio gauza palduta, no seke da, alde hortatik bau uste hola bilauteko sonidoik, edo pixkat... Bueno, egile esan, hasieran esate genian, ba hori, somos garajeros, sonido guarro, eta hori, baina gero ja grabatza jungitxoanin, hor azalduan benetako, Claro. Hor, lehenengo maketatxo bat ingenian, Urtzi askoitearran laguntza egin, Urtzi, puto amos, un saludo. Hori, esan dela, Urtzi gitarri puta madre jotzeik, ez bat, yes? Oso ondo. Iba, Urtzi hau haitzen nahi baldemaiz, konbideutea, bestela idatzi oso bat egun baten. Ni bilerez hau oso bat, baita. Esaxo, konbideute Urtzi gaina irakasli izan dek. Así que bai, kiston egurrez haugek. Ba, ere intziguan grabau maketa bat, eta maketa bertan ikusi tituan gauzek, behare zozesate zitxean, baterilere Álvaro Igerri ite zitxean gauz batzu, da orduan aldain genitxean. Datzen izate, vale, suenaba guai, era garajero, pero ba, hemen bajuek zehose raru giteik, da ya, behin grabauta, ba, gauz asko aitzeituk. Claro. Gero igual direktun, igual ez ditu Igerri egiten, berez normal jortzen aldin baituk, baina, bueno, grabautako gauzetan asko atzematek eta... Eske, ni uste datik gaur egun problema baekela, azkenin gatxaude goitute ja gaur egun, edo zein talde, inkluso talde hasi berri batek, atatzi EP bat, ja, esan bai hau, estudixo batea junde, eta ja, diru bat pauta, azkenin, ja, kalidade nivela hain altu ziok, ja, maketa garajero batekin, jendik aitzeik, eta hauek ez di ondo sonatzen, ez, da, nahiz da igual, berez ondo sonau, nahiz da sonidue, entre comillas, garajero izen, eske hori movida baek. Ba, ni rekomendaiteat. Atzenin, aparte de kalidade honakin irtetzala gauz bat, zatek asko ikastek. Estudion sartuta, bueno, asko ikastek. Bai. Zan diatena, nerbiluek, dana, eskatzen indek, tablak hartzituk. Eta produktore beak gauz asko esate itxi, eta, ojo, netzat, buena experiencia. Da maketi grabatzire, bai, zehatzenin, normalien laurok, ensaiuna honien, iri gaitze gehiena, ze zentraute hau, bajiste behana, kantante. Claro. Da honekin danok, beste opinio batzu geneuzkean, atzenin abesgarrileek. Bai, bale. Ba, urrengo atalea basago batzuk, eta hemen zitorrek teknikin atala. Orduan, leleo galderie, ba, haugek teknika rutina bat, ez daugek. Orduan, galderi bigarren partidek, orduan, gitarra bat hartze genin eskuten ze jotzek. Ze hartetzeik jotzik. Ba, askotan, ba, behitu lehengun zago nitxuan Sergio Callejo Donostin Lutierra. Bai,
Horrek fama oso ona zaue tipo horrego. Oso ona dek, osea, makina badek, da gaina tipo oso natula dek, eta, bueno, gente importantikin indik lana, eta oindik iteik. Zema kobratzeik? Bueno, ba, txirulan baino zoze gutxillo igual. Gainea? Vale. Ba, bai. Ondo zeo jaitia. Nik oso gusto irten nian, ze pentsatzen nian, hostia, este ha trabajado con famosos, me meter una hostia al copón, baina, oke ba, zen naukean pastilli pixke mikrofona hauten naukean. Da kistona kopi, ikusian batea joan genean kontzertune problema aukin itxean. Bai. Da, bueno, ba, tipo horrekin unitxuan, da, gitarri emantzitan, da, pruebala, da, askotan dek, da, oin ze hostia iteat. Bueno, askotan ititxa, ba, gure kantuko riffek jo, eta horrekin berotu iten auk. Atzen ino iteat. Atzenien gure musiki entzuteunak, ba, ikusiko eke, osea, etzairek gauz komplikauek, orduan bakarri dek, ja berotuta gotia. Ja. Osea, ez diat eze berezik iten. Vale. Zein de gire teknika favoritu, gitarran? Yo soy rifero gordo. Rifero gordo, en plan... Atzenien... Esan. Bai, guk drop zen hori deskubriunian eunien, esan nian hause nerie. Zatzen nien soka bat suelto, ja betidek beste bigarren gitarra bat bezala hoti onduen egurre maten. Horren etxat drop ikusi nien, gaina ba hori. Ire bideo batzuk egin da berritxarraken kantuen imitatzen, ba, atzen ikustek eta esatek, ostia, hau netzadek. Ja, ba, erraek, dropin jotzi oso erraek. Hori, atzenien bigarren da hirugarren sokan, ba, gehiago jokalaik bai, orduan, ba, netzate hori, ba, soinu politxena golaxe irtetzitu. Eta, txamuke palmuteru eiz, o ez? Gustatzen zi asko, baino grabatzen hasi nitxuanen ikusi nian kiston paketin nitxuala. Osa, hor baterilek esaten zitean, eta zido, izaten nian, pues esta de puta madre. Baina egiledek, ostras, palmute ondo itie. Claro. Da hortan emeritue a Metallicako Hatefeel, jende asko kritikatzi eta esateik pakete gala, dan izate da jende horri behan palmutie behitzeko. Osa, horrena exagerau edek. Ba, Hatefeel, eskeztek palmutioak garrik, zera, da un pikine, hori... A ber, Metallican bat zaude beste gauzatzu kritikatzeo Hatefeel baino leheru. Jende asko esateik, pakete bat egestik gauz handi egiten, da esaten, hostias. Gaina kanta. Palmute hori durante 25 segundos, hostias, manten ahí. Eta kantatzen nahi aizela gaina, en plan, eske, Hatefeel netza bintzu de errespetu zuzauek. Zeindek gexena kostatzen teknikia? En plan, o bestera bat galdutute, basio teknikan bat intentau dekena ikastie eta esan dekena, esto es inviable, paso. Bueno, atzenin alperra nauk. Osea, indiaten egin balillozik talde bitzeko, kantu egatatzeko, kontzertu emateko. Orduan esateat, ba, bueno, ez nau beste zeo zertaz hartuko, baino guztango zitean kontrol gehiago ukitzie, soka desberdinetan jotzie behatza egin, kostaitezi asko. Atzenien koordinazio hori falta zitek. Da askotan, ba, gaina euke emandago tip batzu egin, de, venga, eskala egin bestie, ez ditxeatetan. Da hori inin berko nikek, horrekin asko idaziko bat. Askotan kantuek oinek etxin zoze komponitzen nahi nau, ba, kantu gehiago ukitzeko eta hori teiat, venga, un cambio acústico con un poco de diferentes cuerdas tipo System of a Down egiteikena eta da kostaitezik. Oso makalin berdiat ondo atatzeko. Orduan horri basekiat egurre eman bertzatela. Emango gola zea bat, nola, intento bat, zerri gure ezen baino gitarrekin eskuten. Baina igual pisket akustikon bat horikuko hemen. Aitzek ez? Bai. Nola egau? Hola, ya. Dale. Honen gaina nervioso netxo, así que... Nervioso jarri alaut. Hilategi. Hori, atzenin txokatetik beste ajutie ja bosokakin,
Osa, asko liatzen hau. Ja. Atzen kabraiten hau, da, venga, al riff. Pero harri, azkenin hori bat jedek bakoitzek bere geure punto fuerte zauzke hau, ez? Eta ondozio beste puntuek zehaitie, lantzie, baina azkenin bakoitzek bere, hasi, hori la cabra tira pal monte, ez? Hori, atzen lasai netxoen igual, sobre todo zapatu da igande goizetan deskantzaute, da umiek igual gozaltzen da, hona etortzen hau, da lasai irten itezitek. Baina Claro. gero pentsatzeat, claro, esto lo tienes que hacer en directo, jendia ikusten, Claro. bestie, desateat, ezai sartu horta. Ja, ez di Messi, ez? Grabatzak gune igual esan genian, oza, ez gaitu komplikako. Sakeuna, graba ingo jau, dain ingo jau, Hori. eta ez gaitu gaziko zoze egiten, zekero direkton, haike... Seguru pasauzakela nahi pasau izan zitek roia ez jotzen iritzire, ez? Ba, hartze gitarri da iritzire jotzen nahi, ez? Ba, lo que sea. Eta igual, momentu baten haitxe gauze bat, pentsau gabe, rollo, ertetzik izton gauze guapuk, eta pentsatzen aztea izenin gauze hori nola egin, ja ez di gertetzen. Kiston, zera zentza eixo hori eukik egin inoiz, eh? Ba, eta gero gaina, askotan zoze eta egenin da taldegu esate dibe. Berri zintzak da, ostia, Da. hori kostaitez. Hori kosta, jek, bai. Da ensaiuna honien, da, ostia, ja, basetorrek, da ordu nitek, pum, a tomar por culo. Barka, venga, berriz. Ja, ba, justu galdera hori zitorrekoin, baina ez ensaiotan, baizik eta orokorrin kontzertu gin lotute, plan, ziok zuen repertoxun kantun bat, zatin bat, puzketan bat, ja, ahola preparaute, rollo, hain zailek, ez tek nahi kagau eta mentalki preparau erdek. Ez zaile, baina nola nire hori, etzaukeaten kiston esperientzia mundu hontan, atzenin el cambio de pedales, oza, el baile de pies, eta da eskuek, eta konzertatu gustatzizik. Orduan, kantu baten txaukau adibidez un momento hasi tipo akustiko, eta gero galdatze gaitu gal punteo, da gaina erditik gora, oza, bueno, erditik bera, da esateat, bazetorrek, eta askotan kagaiteat. Favorez, procede. Hemen, a ver. Hori... Kambio hori garbitik punteoa hor liatzen hau askotan. Punteo hori nundi gerten dik, horrek? Esan nengo jat. Zeinek kopiau duxok. Ez? Usteat lehenengo aldile ingeniala bajuekin ingenian lehenengo aldile. Osea, hori bajue jotze zian hauan. Eta nien nitxuan jotzen tipo usteat Iron Maiden. Osa, zozain nitxuan tipo Iron Maiden jotzen hor, tiki, eta zan genian, hostias, alre zingo jau. Osa, ningo ja punteo hori, eta ik tipo Iron Maiden jozak, osa, Iron Maidenek deposi, bajue jotzeik. Eta hemen txiki bat. Ez que... Zan, kaixo. Mira da, kaixo... Futuro gitarrista, hori. Kiston belarri ez augek. Bai? Zezate guan? Zan nian hori, azkenin, zera, justu eskala hori, lehen teoriz eta ipau daula da, eskala hori, etzaia seguru zein da, baino, ez dela raras, esango jau, este mitiko eskala mayor-menor, de una frigia dominante, hor, zaneat, aberaztasun musikala ziokela zanaiat. Bueno, ne asko tortze zitean de Parkway Drive, Wild Eyes. Osa, holako zoze zaukean baita kantu horrek. Orduan, pixketuan, en lo que Parkway kantaba, guk gitarrakin. Osa, pixket hortiet horrean baita. Vale. Bai. Curioso. Bueno, holako aldaketa dituk, los casos me cuestan. Osa, gaina ni bakarri onda, osa, si el único guitarra falla ese punteo, ya kantu. Ez que niko hau, bueno, oinarte ez diat, la jende oso gertugu kontauzo bat, baina pixket estoy a punto de convertirme en lo que jure destruir izateana. Berbena talde bateak gotzen txibek, eta oso serixo planteatzen nahi nauk.
Eta, de hecho, ja, amaboz kantu repertozio bat ikisi gara diru aztin. Vale. Kontu de, gitarrista bakarra izango nauk. Eta egon hau kantu batzuk eta hitzen, eta batzu ditu mitiko tupa, sin más. Baina gero zaude beste batzuk, ez ote gana, hostia, hemen... Hombre, Eta bakarrik, hau, eta eske kagada bat etxe aldimak, nik kabanen kagada bat etxe aldimak enantxo preocupaute zera zeiat Inigo zabatela album, da Inigo kiston tipo fiablidek. Baina eske neu bakarrik, hostia, hori txungu, zentza iso txungu, bai. Osea, ni behin geldi nitxoan hori, tipo berbena estek, baina bueno, hor Mexikoa jo nitxoan oporeta. Ah, Da tipo bat zoan, tipo batxata antzeko zoz egiten, osea, gitarrigin. Tipoa kantatzen da ez di gitarrigin, da. Honitxoan igual, 40 minutu beira. Osea, flipatzen. Osea, tipo gitarrigin zeitezean. ja. Da, tipo hau metalea basatzen alden badek, el puto amo. Batxatiek iston elabora hodek, Bai. Plan... Osea, ordura arte nian imagina urein. De hecho, osea, justo aurreko gitarrizkatan erten zian bat, mitiko, osea, Romeo Santosen propuesta indecente kantue, kantu hortako solue, ez dio zein jotzen, Blaz, baina beta, esateat, a ver, ni udoan egon hau rollo atatzen por, esategena ya por orgullo, eta más o menos atanian, oia, no akordatzen golagoa, baina, hostia, oso... Ez dira daitu egile esan da, ez dira dolago musika gaitzen albaldin baiat. Iba, tema hori dentro de lo malo, etxio gaizki. Musicalmente, a ver, Romeo Santos a mi, etzi hola, gracias, coche, maño. Este pentsau bertxillo bat itie. Ojo. Ba, ojo. Holakoak gero triunfaite, ibe. Dai, ondotxe aldimak egizkezan bai, Bai. Bueno, ia izanaek, gauzet ezbiatzinaek, zehoin baizetu atzean, ez? Broniek. Oin zeatu atzek, tapinente ez da, orduan baino, hau beti esplikatzeat. Bai. 3 aukera dauzkek. Tapina, rifardo bat, o arpegixo bat. Aukerau, eta eman eurre. Ni rifardo y mausat. Hori espero nian. Soy mega rítmic, así que... Espero nian. Somos aitzek. Ondo. Hemen. Eman bildurripea. Zenin pixke gure repertorio ere azaldu inberko hau. Hor, ritmillo guapo, takan, la contra esa, está... Hor lepo kostatzitan hori ondo itie grabatzeko. Ze beti diferente jotzen nian. Hori etxeat iri pasatzen zageken, baina hasierako kantue grabaute ez daudenak, batzuten bai. Beti oso diferente jotzen txik. Bai, batzuten bai. Bai, ondo, guapo, beharra. Atalontan 2 galdera falta zizkuk, eta gero ja zeata pasagoa juk. Gusto pertsonaleta, ja azkeneko atalea. De hecho, oin hain hauk, temporada berri hontan, hain hau pixket gauze kompaktu beti intentatzen, ze, batzuten igual ordu eta 40 minutuko totxazoa gehatzoan hor YouTubeako, eta igual geixean, ordu noin hain hau ordu eta laur den hain hau pixket murriztu nahizien, alare, segun sobre la marcha itzilean gulegia, baina. Orduan, 2 galdera gelditzen ziztek Atalantan, eta galdera baek, bietz ekstra bat euki berko bauan, nun da zeatik. Bat bakarrik. Bat neiguek, bat gexo. Gustavo zitean, bat hemen potolun onduen. Bale? Eta zoze diferenti ire iteko, hemen goien jolaikek eta zoze iteko. O estela txikile, beste txiki bat. Beste txiki bat. Bai, ni esku txiki zauzkeat. Osa, askotan konparatzen hau, justo oianek, bajiztie, da petzatzen nian, olaxi zengoek, baina gero beste gitarrista batzuk egin topaute, ostia, ze esku ditu horiek. Da, orduan, hori beste oktaba eta olako egiteko, asko kostatzezik, ze oso txikile eskue. Da, gitarri asko itek. Egile, esan da, ni Epiphone honekin oso gustan etxeok. Oso komodoek. Bai, hori dek, bestie bezerritxakin gehiago kostatzen zitan olako gauz egitea. Azkenin maztinen potolerien arabera baitez.
Bai. Vale, eta azkeneko galderia atalontan, zeman gogoan kontzertu bat, ere ustez zer dego beto. Gainalen akademin zea hori aipau deula. Gitarra on bat da ampli txar bat, eman kontzertu batea, o gitarra txar bat da ampli on bat. Oinarte ezagonean gitarra txar bat, ampli on bat egin. Vale? Baina atzenengo problemak eukitxiatena de akoples da ja pixket desesperauta hoenin pedaleri zengoe, besti zengoek, da gitarri beste lutierre eman da ero, ezagonigek gitarra txar bat, baino bintzet ondo da ona. Ondo ajustaute gitarra txar bat. Ajustaute, kable haue ondo, Ja. asko itek, pastillak ondo kablauta hoti ez, askotan segunda manoko gitarra hartzek eta igual tipuek barrutik beste puta mierda bat intzeok eta, igerritek. Ja. Igerritek. Ja, volumen amateo genin, hostia, ahora empieza a gritar por todos lados. Bai. Oine ekipo potentie, ampli potentiek eta, ikusi guan ze pantaiare manean. Amplio nagoek. Da netzat inbertzio nadek. Da gero, por lo que sea, ez baldin bai jo que probetxu atea ber, beste batek azkar erosigoik. Material ona azkar moitzek eskuate dibazte. Alaek, hori. Azkene bat ala horretik gauzat eskauko aiat. Ni urtra baten bilen itxik, así que hemen utziko dut jendia entretenitzen. Así que emasok beste buelta bat nahi joleikek. Baina oso baldimak taldeko reperto zui nahi xokela buelta bat eman, pues dale. Gaia buelta unau justu mene unau giri beire, baina jake segi utxeu hau, batzea, ahi segi sakra, dima, en plan, bukaula, zai. Bintzet, tragu hartzen lagaiat, bintzet. Horiek. Ja bukatzeko hori, gitarrie, eozein monduten ibili leikek, zan nahi, galdera gazkenin, jauek isketzea dituk, guztu batik eta, baina eozein momentuten nahi baldimak zehose jo leikek, maieran berko bestela. Así que, ja directamente hasiko nauk. Talde favoritua? Bai, hori betiko galderidek. Oin, de toda la vida,
Ni hasieran beti ez, Marilyn Manson egin hasi nituen. Marilyn Manson, dana guan, Manson arroba no seke, dana Manson danien jaiten nitxan. Baina gero ja pixke musika gehiago sartu nahu genin, influentzia asko zaukeat bidez. Barkau, esan Eta berriz, gaur egun Parkway Drive. kamari galdu diau. Vienen boi. Momentoten kamari galdu da ez diau bat plan Manson da gero esan deke Parkway Drive baino lehenu zen izan de, Barkau? Berritxarak. Berritxara. Berritxara bizio zue mandiat onduen. Bai. Eta kontzerto danetako ditxuan gaztetatik. Bai, hori zen bernean, ez diat hasieran esan baina, bueno, eraldatzen ikustek, ez? Orokorrin, adibidez, beren gauzatu zaude gozo berritxarrak, en plan, akordik, gero mitiko subpunteio, subidita hori... Bai, kuraian are zantzigu bek. Pasaukek bat toke, hola, garaje toke hori. Zer? Ez pizke konezio junin dela, kongelauta ikusi haut. Vale. Ez pasaukek gala bat kuraian hola toke, ez punk baino rockeru, ez iguela inmetala, bezik eta hardcore, pasaukek toke hori. Bai. Disko favoritua? Jaio musika hil. Eta kantu favoritua? Berritxarraken biluzik. Biharren disko gu, ez, hori? Bai, egile esan gaur egun ez diat aiture egiten, ze igual gehiagi errediat en el pasau, baina bueno, gaur egune adibidez Prey Parkway Drive-ena, askotan, martxan jartzeko eta eskatzein epokaituk. Claro, zailek. Ni asea kaldera hauek, zailek la baina, bueno, nik... Azken nien bat jede jakitio pixket, bueno, ze influenzi dauzkekan momentu duntan, ze influenzi egituken ondala denbora bat, ez. Ni leheno Shazama baino aurretik, zaten itxuan, ni nitxuala Shazama. Ze taberna baten Madriden juerganan bar jebitan da, kantu dana esaten itxean. Orduan esaten zitan, era komun Shazam. Orduan, musika asko haitu diat, ez nau zentratzen zozertan. Eta musika asko atxudek, ez aiz zentratzen ozertan zein egire guilty pleasure. Lan zein egire, rollo, bakik ez da hola ondo, entre comillas, baino guztau etxesak. Bai, ezan beti gitarra takuten hau. Osea, haitu laikea deo zer gauz, askotan juergan, bueno, nire gurasu Extremadura ditu, han metala ez tegile aiaurein. Orduan, haitu nahi gena, haitu laikeat, baino por voluntad propia ez diate ipitzen. Egile esan, askotan umiek eskatzei bezo etxeiat, alaba txikilek jarri Aitana, da ni esatezuat neski, ni nire Spotify netxoat ipiniko, oza, zure Spotify entxufa eta ipin. Nire rapeda ez jodigo, osea, gero te bukaeran, en plan, gero dana ikustek. Escuchas pop español da, hola, Horatik, ni etxoat ipintzen, asko jota YouTube, baina Spotify nes. Baina alare ez te erantzun, esan de, ez te esan, hau da nire guilty pleasure, etziok guilty pleasure. Ez te gile esan ez. Vale. Vale, ez te igual, bakarri gaurin da txenoa, ez te jartzen, hola... Vale. Bueno, askotan igual relajatzeko onja ez, baina leheno igual los Beatles asko haitzenean. Atxeke beti zauzkan kotxin jarrita, da Beatles lepo gustatzezik. Vale. Oin bi galdera ota hotxiat. Bat, bixe dituk A o B, vale? Eta bisik mundue, osea, banatzei bebo. Kasu honetan Euskal Herrixe eta beste kasu baten mundue. Euskal Herrixe hasi batzuk. Benito Lertxundi o Mikel Laboa? Laboa. Zeatik? Bai. Lertxundi betian iruditu zite aparte pixketa aspergarri, osea, txiten kantxatzen. Baina Laboan experimentazio eta paranoia eta lepu gustatzen. Nire askotan gitarrekin askauten hauenin, ensaiatzen goia pixket. Atzein estiaten saiatzen da juten hau buskar rarezaz. Da nahi hori gustatzen. Laboan gauza asko asmauzitxean, o bueno, bintze probatzitxean. Laboa gauza asko entzitxean. Eta oin beste, hauan Euskal Herrixi esatitzeekin galderi, oin zitorren mundu esatitzeekin galderi, Metallica o Megadeth? Metallica a muerte. Metallica a muerte, zeari? Gaina hementzaukeat, penidek, ze justu hemen emateik hemen trastero baten nahola, baina paleta hontan zaukeate politxe dekoraute, da Metallican pegatina handia ziok.
Metallica netzat hori, osea, Megadeth técnico iruditze ziteko, osea, aitortzeat que musicalmente ba hori, osea, tiene su trabajo. Bai. Baina Metallica indik jendien buruen sartu kantuek. Osea, Bai. nei hori gustatzezik. Da, eraldatzen egin askotan, nezatenean, ni nahiat, guren zaiota igual, nahi lehen guzue, o lagunego etortzituan, da, esatie gauien, kanto puta hori burun geldiu zitek. Osea, denbora nin tararatzen nahi nauk. Da Metallica ne ustez hoxe zaugek. Metallica asko zaundixo dituk, en plan, ez, asko zaundixo izen dituk, da dituk hendik. Azkenin, bai izenuan nik uste talde bat metala bantziala a las masas, ez zateana. Baina nik nea, ez que, claro, nik hemen etzau bat erantzun bat ez dara, en plan, netxaek bakoitzek gauzea zauek. Igual orokorren ni Megadeth esango nia, baina eske Metallican biharren da hirugarren diskuek kistona irutzen ziztek, en plan, Ride the Lightning da Master of Puppets irutzen ziztek lokura bat, da temazo Lehenengo hirurek, la hostia ditu. Bai, nik Kill Them All, netzat punkitxu edo indik, en plan... Pisket, ni jo tiro Claro. al punk. Da, bakaitze behar ez baino. Eta, a ver, Megadeth kantu oso nazauzkeek, eta zea, baina, komplikau dek. Etzegia desati dago, baina ni Megadeth aktual ikusia direktun da pisket aspertu nitxuan. Xeldua, zerrezun? Sentitzea hoxe esaten, baina... Zerrezun aurten? Bai, Bai, aspertu nitxuan, bai. Bai, aspertu, Bai. Baina, teke? Etzeat, baina txitan baten gantxau. Joven Dios. Pentsanian, igual gaur egun izango egola, etzegiat. Bueno. A ver, nik uste, neetzat kontzertu hori oso ondo, noan? Baina azken, eske, bat nik uste azkeneko unizitin problemioan, oso eski organizauzian, Nekauta jatza ditu baita. Kiston nekaute, baina eske azkeneko eguneguan, praktikamente, osea, ez lautertu pribel iruretan oan, esena, ja iruretan neon berroala suponitzek, eta geldi hurein gabe atzalde dozue aurreko eguneko nekikin, normala, este puto viejo con su greñas pelirrojas, ez esaten nahi zitek, ez? Baina netzak gauzea zeukizean ona, kontzertu hartan, eta izenuan, beste asko aztetu izketan txorra esaten, en plan, zaugeek, imaginau, ordu eta 10 minituko zea zaugeek, ez? Setliste. Eta, igual, kantua, igual, minutu bat itzeken, 2 minutu itzeken. Da, kontzertu oso juntatzea, azkenin, ordu eta 10 minutute, 10 minutu itzen dira. Megadeth bentzia... Netzat hori galdera ona, giretzat, Zerrengo gitarrizketat gago. Apuntao, A ber, iritze gustatzen za kontzertuen, interaktuatzie publikoekin daitzeitie, o azako pako? Slayer egintzian bezala, Slayer ezuan geldi urein. Iritze gustatzeak. Ni pixke interaktuatzi gustaitezik. Nei pixket bat, baina batzuten iritzitek exagerado dela. Offspringeko kontzertu ikusuan. Eske hori txizabernean, en plan, ze rayada, en plan, ze latapute mantzia behan, tio. Baina, bueno, askotan pixkete ulertu, osea, inglesez ondo ulertzalin baek eta sartu italien baez, paragatu diteitu da ondo. Nik ulertu nitxo, baina, ez aiz monologista bati, joizak, ez? Da, Megadethen ere ustez hori intzian, itzintzian, amarritz, pum, pan, lau kantu segidan, bloke, nei hori geixo gustatzen zitek, baina, bueno, hori bagoitzen arabera. Oinez kauko jatena Dream Team bat, gale? Dream Team bat, ez zentzuten, nahiat, beste era batea galdetute, ire baterista favoritu zautu, ire bajista favoritu, kantantie, teklisti sartu lege, jende oso gutxi sartzei teklistia talonta. Bai, ni ez zite gustatzen teklaue... Nik ez, directamente. Ez, teklaue ez ziste bate gustatzen, nire rolloago, beste baten ondo gelditzitu, baina, bueno. Ni zaukat gauz bat, oza, izenak hile etzazkiat. Oza, asko pasatzezik da, urpeiek ez. Oza, pasaintzitean, behin Bartzelonan Lionheart eta Get the Shot da ikustea jutie, hardcora ikustea jutie. Tipo batekin argazia eta denean, beste bat esantzitan, argazia eta goiau da, nisaitxuan zindek da, kantantiek eta. Ez nau bate gatzen, jendiekin, ez aurpeile eta ez izenekin. Baina, bueno, por grupos... Ahotza, bai, Chris Cornell. Netzat, gaina Kiston Penny mantzitan hiluanin,
Soundgarden ikustea gunbergenean, o nahi genian jutie Europan. Ja. Da, ostras, ahotsa tono hori, intentau hori kantatzen, da, zein posibilidek, da aldaketa horiek. Da, gero beste bat jarriko nitxuan onduen, Landmarkseko kantantie. Aha. Tipo horre egititxigen aldaketak de melodikoa gritos, ni etxean nola jatzen. Da, direktu niguela itik, estek disko gogoz bat, nahi trampa. Bai. Gero, baterile beste bat hilda da ona, atzenin Dream Team total. Bueno, Joy Jordison. jale. Bai, direktu nik usinean lehenengo aldile 2001 usteate Slipknot Donostin, flipainean. Gaina ordune baterile altzauzea ben, da baterile bueltaka ziuan, da tipue solue jotzen, da orduntxetik atzinitxuan zeitzen, da bideoe bilatzen da brutal. Gitarratan, Hatfield, jake esan diaun, txapo, nola matitxiken hori, bajista Red Hot Chili Peppereko Flea, hori direktuan ikusteta zaukeat. Oso makina. Da, oso makina, diferentiek. Bai. Eta frustrante ere jarriko nean, beste gitarra bezala. Bai, emateik tipue... Zeo zer raru ertengo zian hortik, baina haituko nian, A ver, zer... Gustavo zitan probatzi, Ez dira, da bestie, mitiko. Frustrante ikusi nianin, emate zian tipue esertan esaioa lain, da, sonidue brutalauan. Bai, hor, frustrante jotzeo era bat, zauzkek, simpli emateik gaidala jotzen, baina ez tegi simple jotzen nahi, zauzkek gauza batzu, mitiko kantestopeku eta holako zeak, zauzkek. Gaina behan mundun sartuta otek, ez de cara al publiko, beha bertan otek. Hori askore pasazitan Tool ikusi nian indirektun, ikustie musikuek alokestan, flipentzitan, bai. Hori harrek. Ikusteko falta zagain kontzertu bat? Race Against the Machine, adidez, bai. Ni asko moitu izen hau, igual txitean Munitxa jutie, Austria bestie, moitu gaitu kontzertu ikustea, da hori txik porta. Da justo COVID zeuanin, hartuta genaukean Berlinia juteko, Race Against the Machine ikustea, da, bueno, dana porkulartza junuen. Nahi, alaxe junuen. Eta, beti txuleti behira ina betire. Bale, eta zeinekin nahi gauke, kartela konpartiu, eraldatzen egin. Eta azkenin horrek esan nahi diken dana. Gero bat izatea batzuten kartela konpartitzik ez dik esan nahi ez dara beha esik relaxio egutzik genik, ze batzu zaude unos aires de flipau increíble, baina bueno, ulertzek zen nahi aten. Hori gaina zanean, oen igual ditxiko jaula kontzertu bate talde... Ez dik hondi taldin izena esan, baina zainatxio... Ez nahi izati ebe ez gafatzeko. Ez esan. Horiek, baina hoxe matezi beldurrez, gaztetan... Igual segibiaten grupo bat oine batea hotie, da matezi bildurre, ez da kaixore ez ezatie. Ja, bai, horre pasaulik, Baina, bueno. Aparte, Gustavo zitean, berri txarra da Offspring egin. Nere bi influentzia ditu, gaina hemen zaukeat Offspringeko kadaberie, hemen berri txarrakeko belarrak, da dek askotan jotzakuen, berri txarraken zozegin azten nauk, da gero Offspringeko riff bat sartzeat, basekia raru esonatzula de primeras, baina nahi olago kartel bat flipa ingonean. Vale, bai, guapo, gogan hori, jugon itxan ikustea. Baina, Offspring egu gixili honezkeo. Horiek, berroi minuta euskek, baina musik bai, berroi minuta euskek nahi. Vale, eta zein berpiztuko guan bere kontzertu bat ikustea juteo? A ver, kontzertu etxekia, baina adibidez leheno esan dekan Hendrix Gustavo zitean direktuen ikustia. Hori la hostia izango gogan, Bai. Izango gogan... Da ero bestela grupo ezela oine modan da Linkin Park. Chester berpiztu gonean, ze gaina honea etorrituan beha hil baino hilabete batzu lehenuo Madridea. Downloadena, zaune joan? Horiek. Da zantzia ben berez gero gira inbertzia bela Europatik ja behaiena, da zanean festival batea pasando jutiez, atzenien pixke deskafin hau izatek igual showe. Zai ongo nauk behaien gira, porkulartzen. Enean ikusi. Bueno, es que ja. Liaita hor. A ver,
Vale, ja zauzkeat lau bost galdera gatziztek, vale? Hemen ordu eta gitxi, lau bost galdera, pixke deixo jardun gozo hau, eta... Azkar pasatzek demori, alare, Bai, guztua hau, ez? Hori Bai, bai. seinalanak. Aprobetxa goia batxe, azkenin laune atu, eta zea, baina nik eskerra beti matetxeat gonbida hauei dekena, ze, evidentemente, Mikel Casaliz bati, eske belauniko jartzo gogu matezian, en plan, eskerri asko, ona etortzeatik, ez? Baina esan eatenak, hemen azkenin danontza batela eskerrona, eta eskertzeatela movida hontan parte hartzi, Justa, oza, atzenin onadek Euskal Herrien hainbeste musikero hori leheno astu izite esatie, baina, oza, kiston nivelazo Euskal Herrien. Alaziok. Kompetentzi on asko ziok, oza, da politxe ikustie, jende gehiago azaltzen jutela. Bai. Eta esatea nik zue gabe, ezingo nian movida hoen, así que alde horretik eskerri asko. Batxe, esan bai, buka horretik datorren astin, batxe uste datorren astin dekela, batxe gitarrizketi zauke hau, eta asko txerra etxuk inkomida hauek. Buleo gukena hauek eguzatoztek. Bai, oinarte gure entzaio lokali non dituk, eta bai, oso jende natula, oso. Bai, hauek oso makina zaude, bai. Bai. Bueno, azkeneo galdera hau eta pasauko batzuk. Hau pixka raruek, da, espaldi main nola erantzun amaiera gutziko ja, baina nola izangoa nire infernua? Evidentemente musik egin lotute, plan, nola izangoa nire infernua? Ze ongoan? Ze ongoan, o más que nada, o sea, ez haitzie izango ban infernuat. Zaneat, Vale. Naio izango nean ez ikusti ez haitzi baino. Aha. Bai. Gustau ziten nundi eman dekeen, en plan, hau berez galdera osoan indi, nire infernu izangoan, otala gordutxe noa haitzen. Vale, baina gustau ziten noa eman dekeen galderia. Bai. Ni lanien musiki, kotxien musiki, korrik aguten ageni musiki, oza, beti musiki pitzea. Askotan etxeko gauz egiten, o bazka egiten, afai egiten, eta musiki. Oza, nahi, oza, si me quedo sordo, a tomar por culo. Oza, neta hoiz izangoan hipernoe. Ja, bai. Zema kontzertu eman dituzte baina arte? Lau eman ditxo bat. Lau. Eta eukide uste hola anekdota bat surrealistie o kuriosue, bueno, hola anekdotikoa. Surrealisti o kuriosu atzena kilometrotan argile gunuan. Osa, hain potentie gaituk direktuen, generaora petain genian. Justo, askoetiko kontzertu zuekin jogenian eta, hor, hainbeste ezagun da hori, atzen nire esperientzi gutxi honekin, ezagune ikusi, pixke emozionai nitxuan, da kiston kagada lepo initxan. Kagada lepo. Jotzen? Atzen distraitenia, kaso iten. Bai. Da zanean, kilometrotan, ostia, zentrautu hongo nauk, ezean neski ire etzuat kaso ingo, amairez. Osa, nire nerea hongo nauk. De puta marra haigitxuan, lehenengo irukantu egotzen, ostia, estás saliendo de puta madre. Da hori, lehenengo irukantu ego, eta lehenengo parada aitei hau, Iñaki aioan sos esaten, da hori, da, bueno, ya vamos a arrancar, miro al bateria, vamos a arrancar, da, hostias, ikustea pedala, pum, itzaltzen. Da, ya... Biotza hau, hola zanean, eon, hola, zinitxuan, da, irurek behitu zitaben, en plan, ya está el puto Néstor otra vez. O sea, beti ni nauk liatzen, sose liatzeikena. Irure behitu zitaben hola, eta orduan esantzian oianek. Ostia, nik etxauka, da maiti gola entziguen. Ja. Da hori, 45 minutu geldi ongitxuan. Xildo, Bai. Da, gero hori, pare bat kendu benitxean zeliztetik, da aparte, aurreko egunien, boda uki genian, oian edanik. Orduan, junitxuan, aje bategin, oza, tremendo. Gaina, zanean bodan, ez diat eze dango, da, de repente, gintonik eskun aukean da, nola? Azaldu benioan, ez, eskun gintonik hori. Da, geldialdi hortan, kiston joi emantzitan. Oza, guzki jegotzen zian, resakie, paradie, da gero ja, pues, hasi ditxuanin, jendi guztua, de hecho, urtz zetorrean gero, da urtzegu gostia, zona, gitarra gara izateko kontundente zona uste, gustazite, benetan, etzea zer. Da, bueno,
ondo junuala, baino sufriunean. Ja, Bai. ja. Hostia, Baina, berrotaos minutu jendiola bitzeuan, da, hasi jotzen, da... ja, izen berdek, ez? Ez que, ikaina, Bai. eure zea baldimak, eure zirkunstantzia baldimak, bueno, zeo zer errelauleke, baina ez que ire handi kanpo baldimak Bai. zio ezin ez errein, tio, ez que etxau Bai, besti. bai. Vale, venga, hiru galdera gatzetuk. Bota. Eta hau galderone erantzune basegia den parte, baina nahiat la pasta. Bakik, nik hemen genetxeatela la resistencia o galderie, baina, bon, ja la revuelta, igueltzik, da no entenditza juk. Bai. Baina ni ez nahi jakin zenbat hiru hau gehen banku, ni nahi jakin zenbat gitarra euskeken momentu hontan, eta bautxe zenbat paudeken. Hoi zengo guan beste galeretier, da txortaku... Hori ere txite interesatzen. Ni nahi jakin gitarra, hau gitarrizketa egin. Momentuz bi barri zaskeat, ze, bueno, horre atzein antoju gitzitxea, da ni peligroso nauk, bizio zuen. Bizikletat, bestie. Da, oin berotutan etxo beste gaina hiri komentanean, Jackson berde batekin. Bai. Osa, ni kantozu nauk. Osa, askoitiko kontzertu roxas nitxu joan, que se me veía desde Azpeitia. Da hori, antoju zauzka, da zainetxo beste batzu erosteko, baina, bueno, hemen erosinean segunda manoko bat, hau, Epiphone Gothic, Explorer Gothic, beltza, hau beti bilen etxoan, baina, bueno, deskatalagotazioak berez, orduan baina segunda manon bakarrik. Da justo txoiue, o bentzete ermun neskatek saltzezian, da foia full. Edozenean, elektronikie aldanitxoan, da hori, batzenin berez 700 bat euro izango dituk. Baina, bueno, gero atzetik gile bosteun sartu zeskoat. Claro, pastillak eta... Bai, pastillak aldaitxiat, eta, bueno, gustan etxok. Gusta jotzeiat, atzenin ere referentie gorkak Gibson azaugek, eta, bueno, para mi nivel, suficiente honekin. Eta gero bestie, mentzaukeat, esan diaten bezerritxe. Bai. Hau ja, hostiaz, Mitika, Mockingbird. Bai. Ja berezko, ne ustez, distortziu zaugek. Osa, ja ez zer da. Da, ziren, hori, beste más rock tipo punkarra da jotzeko, más riffs, así tipo Offspring, o No Use For A Name, o lakue jotzeko, lepo gustatzen zitean, behan garaien, da, con esta me enganché. Da momentos bi hauek. Eta hori? La pasta. Nek golpi zaukean da 750 irten zitean. Berez etzea, 1000 inguru usteat uala presioa. Ze amerikanudek. Gitarra hona, egela, esan nahi, ez tegela mitido bezerritxe hau eta en plan de 200 pavo, ja, gama honak. Aurretik akademi bate ukinian, da orduan esan nian, para otro akademi, pues ya sigo con el akademi. Ja, bai. Baina eskau gutxiat, amaitzen guteko azken biharren galderiek, bost gitarrista mundu mailan iretzati importanti izan dituguenak, iretzati influentzi importanti izan dituguenak, eta beste bost Euskal Herri mailan. Vale. Euskal Herrien gorka, sin duda. Bai, banekian hortik azebitzeala. Gero Kuraia, baita. Joseba Ponce. Horiek. Esan diat, izenetako txaran hau. Tranquil, ni laundu aldi maleka laundu goiat. Bestela igualdik. Gero... Kazaliz. Bai. Naizta ser más bajista que gitarra... Baina, anestesian ordie, hostia. Horratik. Anestesian ikusi nianin, da gaina hori nahiko gazte deskubriu nianin, esan nian, hostias, latza. Gero, Ekaitz, esango nire, Azpeitiarra. Bai. Beltza... Ekaitze ikusti, o sea, este referentzi netza jotzeko, ze no espero llegar ni a su dedo pequeño, baina, hostia, brutala de tipoare ikusti edien directo, o sea, brutala de. Akistoniskua. Bai, netzate Espaini maien, Europa maien, hostia, honetako izango, eta ez Azpeitiarra lago, o sea, behan afizilu egin da dana, o sea, ni olago tipo igestia tipuzi. Bai, barriu, latz barritxe egin, bai. Eta gero eraso bi gitarra zauzkek, así que etxekia zeinek zeiteun. Baina, bueno, bat Nestordek, ya que ez mi tocayo. Erasoko Nestor.
Bai, eraso gaztetan lepo engantzazitan mundu honta. Osa, direktu nahi ikusi nitxan oso gazte, 2003 o etxean noiz izango ban, 2001, da riff senzilluek, baino potentiek. Nire gustatzen. Eta mundu mailan beste bost? Internazionalak influenzia ez, baino Dragon Forceko txinue. Herman Lee, bai. Brutal, hori de, ostras. Osa, bideo eta bideo ikusitxea tipo horrena. Hori de imposible imitatzi, Oso latz jotzei horrek. Bai, eta gero, esan ditxe hona, Hatefield, da John Five. John Five. Bai, Marilyn Manson, gero Black Sabbathekin zose indik, onja etzegian undagon, ze atzenien beste talde hauek que llevan 30-40 años, bat jutanin, casi siempre, John Five, da, hostias, Marilyn Mansonekin komposautako kantuek igerritek, nun ondan beha. Osa, senzillue baita, baina gero basekik ego, gehiagoten tipuek, baina... Ni John Five ezautu nianin nuan en plan de, mitiko, Marilyn Mansonen zea, baina gero, zaue, tipu teknika bat, azmauzean, el chicken picking. Aha. Da, guztia behar azmauzeala, ez banatxio coger, da, kiston movididek, tipo ikusteko haciendo como una especie de finger picking, pero algo diferente, horre ondo gotzeikela, vamos, horre ondo. Gitarreru itukenak, le recomiendo ver vídeos, askotan beadek disfrazaute da lerduna jotzen, baina brutal jotzeik. Da, ero, batzeiat egile esan. Fruxiante esan de, batxe? Bai, eske atzenin nola ni hain paketin haugen edo zeinek ja flipaitezitek. Da Euskal Herrien tibalte bai. Ez, hau esateko zio. Osa, ni gitarrire ez nitxoan hainbeste kaina ematen, da konfinamentu izen nuen, o pixka aurre bat eguan. Konfinamentun ja bazaudean bideo batzuk. Horiek. Da ni ezin nitxoan hor gelaneuria adibidez, oin direktun bertzilu jotzei hau, da ni ire bideo guen ikasinean, da netzat influentzi, gatzenin kainaen nire txatorritzean behin, nire txatorritzean, zer saltzu atzea, da, oza, erakutzitako biru teknikatxo hoiegin, eraldatzenen kantu asko hortik egiten ditu baita. Tratu ginean, cerveza por acordes. Bai. Cervezas, hori alaik. Iba, eskerrik asko, tira, eskerin bideuen asuntu hau guan pixket bat jeba, ez? Jendie irakuste honola jo gauze hauek, eta bateatik lagundu balbaldi maziok. Pixket abandona haute zauzkeat, baina eske lan asko, eta txabaten boraik... Imaginatzeat. Ni jende askoi esantzoat, ire bideuek eipintzeko eta da, esatez zibe, goztia, latza, zehatzen nien... Era sencillo baten, kantu politxe ikaste dituk. Horiek. Bai, azkenero galdera lau batzuk. Eta oin lehen infernuna galdetu jatena, pixket hemen bukaugo asuntu. Oin arte ire guztu gaitzen hau batzuk, ze gustatzen zagen, zerre influenzia unagun. Baina nahiat jakin zer degen ire amorru, ze odiatzeken. Nahiat jakin zer degen ire antiguztu orduan. Galderi bizket zentratzea aldea, emango jat aukerie, mundu mailan, Euskal Herri mailan, talde, bakarlari, artista, nagen bezala, baten diskografio zue borratzeko aukeri emango jat. Zein aukerako guan? Ona, galderia. Pertsoni etxau ezerrengo, en teoria. Bueno, borrau, osue ez nian borrauko, baino ezautzek talde espainola Dover. Bai, zautzea. Dover, baita zieran izenuan netzat, disko erosin itxean, negarrebak zaukean tipiko kaset kopiau pornoz egien, da nian zedana erosi, Devil Came to Me, eta olako kantuek eta, da, netza duan, grupo top, ekiston lataputi ematen nian etxin, horregin. Da gero intziaben, popea aldau. Totalmente pop. Hora, ziuan kantatzen, zeo, hostia, da, beti pentsa izanean, hostia, si me hubiera llegado a tatuar Dover... Ja. Adibidez hor berritxarrak egin zea, kubriut tatuaji daukeko, baina ja utzi jezaude eta bagi ez dibela eseli hauko, baina... Horiek. Ez bestalde ere, bueno, holako aldaketi ez diat uste ingo zebenik. Dover egin txianen hori, puñalada al corazón.
Bai, hemen utziko jau. No. Alare azkeneko gauzi bat eskauko jat. Momentu bat maiek hau kentzeko. Ba, nahi atenaek X-12 jotzia. Dale? Mhm. Eta ni gire gainetik improvisago jat. Hone mai momentu bat, a ber, zein daun konektaute balda niño. Coño, arkakuso zio, arkakusei bota oso aurra idea. Hori ona, O sea, esto es para imaginar Tibalde eraldatzenen sartze aldin baek, a ver, fondotik ze solo sartzetik ez? Ba, seguramente zeo xile berria. Emasio nahi ganin. Mayok. Dale. Ya, volvemos al estribillo. Eta horra xe. Ezkerrik asko, Nestor. Eta beste arte. No. Aio, ekipo. Asko. Agur.